Egun hon dizuela pilotazaleok lekun berriko jaian jai pilota lekutik. Ados pilotaren binakako promozio mailako eta maila nagusiko txapelketek ekarri gaituzte Otsailaren hasierarekin batera bertara. Gaurko jaialdia kontatzeko asmoarekin lehendabiziko partida bigarren mailako izango da, promozio mailako, eta bertan batetik Uxue Gomez eta Janire Sotilariko dira, eta bestetik berriz Intza Arrutik eta Dunixe Alberrok egingo diete aurre, eta hautsi izango da promozio mailako txapelketaren ligaxkaren lehen itzuliaren azkenengo partida datorren astean ekingo diote Donostian bigarrenari, eta honen ondotik maila nagusiko partidan Jera Iturriagak eta Oiana Orbegozok jokatuko duten Atale Aranbururen eta Mendibururen aurka. Maila nagusiko 9. jardunaldiko partida izango da, eta maila nagusi horretan ligaxka apur bat luzeagoa da, oraindik beste 2 aste falta zaizkielako lehen fasearen amaierara iristeko. Hauxe beraz gaurko jaialdia, lehendabiziko partidan pilotari gazteak ikusiko ditugu, 15 urteko aurrelari bi, Uxue Gomez eta Intza Arruti aurreko kuadroetan. Arruti eta Gomez baino gazteagoa da Intzaren azelaria, Dunixe Alberro 14 urtekoa eta Janire Sotila laukotean veteranoena 17 urteko Larraun Bailarako pilotaria Betelu Arraetxetik gertu hariko dena gaurkoan, eta ikusiko dugu nola moldatzen diren promozio mailan ari direnetako askok lehen aldia dute ados pilotan txapelketan, eta esperientzia hartzeko etzaile bat ere gaizki etorriko gaurko txapelketa, gaurko ez aurtengo txapelketa. Hemendik martxora bitarte horreindik bide luzea geratzen da, eta prest dira Uxue, Janire, Intza eta Dunixe Nafarroako Pilota Federazioko epailearekin batera jentaurreko aurkezpena egitera joateko. Badoaz bostak, epaileak berak eskatu ditut txaloa, gau ere apur bat deigarria egin zaigu, baina badoaz hortxe dira laurak, bostekoa banaka eman die lau pilotariei epaileak, elkarri ere bai gero, pilotari batak besteari, laurak pasa artean, txapa gora jaurti du epaileak eta lehendabiziko sakea, Intza Arruti zizurkildarrak aterako du, txaparen kolorea urdina izan ostean. Maili Barrokolen lagunduko dit gaurkoan komentario lanetan. Maili jaialdi polita paperaren gainean jarrita behintzat, aurrez begiratzeko aukera izanik, eta bada pilotariek ere maila ematen duten. Egunon? Bai, egunon, unai. Bai, bueno, partio polita, no, aurretik bi bikote sendo, ikusi beharko nola moldatzen dian lau pilotariak frontoira, eta, bueno, aberre zela ematen diren azera lau pilotariak partidai. Orain arte ez dugu ez erraipatu, baina frontoia esan duzula, aprobetxa dezagun, aipatzeko oso bizia dela, eta hemen lurretik abiadura handian irtengo dela pilotaleku bizietan atera oiden bezala. Bai, hori esan dozu modan frontoi bastante bizia da, pelota azpitik asko irtetzen da, eta eman damaten bai oso pelota bizi irtetzen da, osea, bueno, aber nola moldatzen lau pilotariak frontoi honetara. Sake bueltan ezker horman baztertu zaio pilota. Uxue Gomezi eta kanpora joan zaio, lehendabiziko tantoa beraz Intza Arruti zizurkildarrak eta Dunixe Alberro iturendarrak lortu dute, oraintxe zuzendu dute markagailuak zeukan okerra, eta badator berriz ere 15 urteko aurrelari zizurkildarra bere partida honetako bigarren sake ateratzera. Hau lehendabizikoa baino arroagoa, baina aurrekoa baino aurreko tantoa baino pilotaka da gutxiago behar izan dira, bakarra askizan baita tantoa erabakitzeko, ezkerrez Janire Sotilek ezin izan baiti eutxi, normalean eutxi hoi dialako sakei, baina ez da ongi jarri pilotara eta ez du ekartzerik izan. Bai, bueno, sakea eramatekoa zen, baina, bueno, nik uste pixkat gaina etorri zaiola Sotilei eta ezin izan dabela eraman. Bigarrena beraz, Arrutirentzat eta Alberronentzat sake gaiztu hau ere, baina ezkerrez aurrekoa ez bezala edarki bueltatu du Janire Sotilek. Horrengoan berak joko du, bitarditik atzera luze, bitardi irura. Alberrok ere luze jarri du. Uxue sarretze din eta gero gauza bera egin du Sotilek berak ere. Ezker horman baztertu du iturendarrak eta ez dinekarri Sotilek hiru eta behar bada Janire urduri egongo da, etxetik gertu ari da, eta beti
nahi ez da ere eragiten du urduritasun puntu bat. Etxetik gertu edo etxean bertan aritzeak, hemen entrenatzen dute Larraun klubeko pilotariek eta alde horretatik ezagutuko du pilotalekua eta behar bada ez tarritzeko izango pixka bat urduri egotea partidaren hasiera honetan. Bueno, betik etxetik gertu jokatzen dozunean, urduritasun puntu hori, presio hori eukitzen dozu, baina bueno, nik ustote hau hasiera bakarri dela eta nik usto gero partidan sartzen jungo dela poliki-poliki. Eta partidaren hasieran bezala, laugarren tanto honetan ere, sake bueltan ederki borobildu du tantoa txokoan egindako jokaldi polit batekin gintza arrutik eta erakusten ari da gaur ez dagoela barkatzeko eta aukera duen bakoitzean saiatu behar duela. Ahalik eta gehienetan jokaldiak egiten eta partida hasieran bi egin ditu eta bietan ere lortu du saria. Bueno, nik esango nahan urdinak partida honetan hobeki hau sartu diala, gorriak faio asko ari dela egiten, baina esan duten nahu azera bakarri da eta nik uste oin frontoira jartzen ari dela lau pilotariak. Hala da, goita bitarte oraindik ere bide luzea geratzen zaie egiteke eta partida hasiera besterik ez dela kontuan hartuta pilotalekura egokitzen direnetik aurrera gauzak aldalitezke. Aurrera etorri da orain Janire Sotil jatzetik eta biterditik pilota jaisten hasi da eta honek ere txapaper alde egin dio. Osteta huts beraz Zintza eta Dunixe aurretik. Nik uste hor Janire jundala mozta pilota, baina bera jungakola, igual urduritasun puntu agaitik izango dela, eta lehengo bost eta gutxa aurretik urdinak, eta urdinak egoengoz partidan bastante serio. Atzelari sendoa da Janire Sotil, normalean ez du pilota askori galtzen, baina gaur ez dio hasiera bereziki onik eman, hemendik aurrera zuzen daitekeen eta partidan sartzeko bidea ematen dion horrek bikote gorriari. Zizurtarra sartuko da orain Joxue Gomez, atzera luze-luze, kantxaren erdialdetik Alberrok eraman, baina ezin Gomezi jokaldirako aukerarik kendu, ezkerrez Zintzak jaso berriz ere txokora Uxuek, Dunixe iritsi eta bertan utzi Gomezi gainera jokatuta eta lortu du helburua. 6. beraz, bikote urdinarentzat eta gauzak beltz jartzen ari zaizkie, gorriei. Tanto ona jokatu dabe, horre Uxue saiatu da horre jokua nahazten, baina Dunixe hor zegoan argi eta beste tanto bate urdinentzat. Hanka harinak ditu Dunixe Alberrok eta pilota hartara iristearekin batera jokaldi egiteko moduko aukera etorri zaiola iruditu zaio eta ez du alferri galdu nahi izan aurkariek zabaldu dioten zuloa. 6. beraz Arruti eta Alberrok eta etenaldi askatu dute Gomezek eta Sotilek partida apur bateten eta urdinen joko bolada emankor eta positiboa geldiarazteko helburuarekin 6 tanto jokatu dituzte eta 5 minutu pasatxo besterik ez. Horrek ezagundu partida azkar doala. Jokoan 4 minutu izango ziren, edo 4 minutu pasatxo, 5. minutua betetzearekin batera zutiarazi baititu. Epaileak aulkitik 4 pilotariak, beraz partida azkar doan adierazlea dugu hori. 6 eta huts atera du 7. tanto abian jarri duen sakea Tolosaldeko pilotariak berriz ere jaitsi, txostegin dio pilotak Uxue hori, baina eramateko eta txokoan jokaldi egiteko aukera izan du eta iristerik ez du izan Zintzak, baina oso dejada polita izan da hor zertxo bait barrura egin dio pilotak Uxue hori, baina moldatu da alere jokaldi egiteko eta ederratera zaio txokoan egindako dejada hori, Nafarrari. Eta nik uste gorria merez zutela tanto hau berrio partidan sartzeko. Uxue oso ondo ibili da, eskerretik eskerrera txokoan bota duena eta nik uste tantoena gorren aldetik. Eta lehen da bizikoaren ostean sakez lortu dute bigarrena. Eta tanto bola da laburra egiteak, orain arte bintzat laburra izan da, bitanto besterik ez baitituzte lortu. Partidan sartzen dituen pixanaka gorriak hasiera oso hotza eman baitiote.
Bai, hori esan duzun moduan, urdinan nik uste eta zera hobiagoa eman dutela, eta gorriak igual urduritasun puntu horrekin, baina, bueno, hain bi tanto zian indabe, eta hain hobekia ikuste jakue. Ezkartzea Arrona Uxue Gomezek ederki bildua zabalaldetik Intza Arrutik, eta hor erdibidean geratu da pilota Uxue eta Janirenen gandik, azkenean Janirek abiatzea erabaki du, baina berandu heldu da, lehen da biziko botea egin ostean eta bigarren botea egin baino lehenago, baina denborengatik nahikoa berandu kolpea tira eta pilota berriz ere frontisean izan zedin, 7 eta 2 horrez dute behar bezala elkarru lertu. Urdinek. Ez, hor nik uste, azkeneko momentuan be bote txiki egin diola eta Janire bari beranduei abiatu dela eta esen izan da bela eraman. Eta azken sake hau, 7 eta 2 osteko sake hau, ia gainera etorri zaio, botea egin ostean Janire Iberari. Horrek ez dagundu pilotaleku azkarra dela eta horretan amoldatzeko ahaleginak eta bi ari dira egiten, baina halako pilotaleku azkarretan jokatzea badakigu ez dela beti errazena izaten. Hirugarrena egin dute orain gorriek, txokoan Uxuek egindako jokaldi baten bidez, 3 eta 7. Eta berriz ere sake hartu du Nafarrek. Bai, nik uste hor, txokoan asmatu dela, baina arruti behar zoala, baina ez duela eskuan ongi sartu peiota. Eta, oin berrio Uxuentzat sakea eta ikusi beharko Uxue saketin nola hitzen den. Eta saketik aurkariak nahasten, aurrez atera duena ezkerparetaren ingurura bideratu du oraingoan kantxaran erdira, baina abiadura bizian, indar handian, eta bestela ere piloteoan ere alatxuari da pilota erabiltzen, atzean jarri da oraingoan, eta Dunisek ez du azken astinaldi luzea beramaterik izan, 4 eta 7. Bai, nik uste hor eskerparetan asko sartu dela pilota, eta Dunisek, eramateko azala, baina ezin izan da eraman eta txapara junjako. 4 eta 7ko horekin badator berriz ere Uxue Gomez sake ateratzera. Erdikoa baina indar handian eta gainera etorri zaiona Duniseri, eta sake zuzenean tantoa 5. eta orain Dunisek egin duen keinuagatik jarri ezin da dabil pilotalekura. Bai, azeran esan dugu moduan, pelotaleku azkarra da, eta Uxuek saketik ikusten da beloze ematen diola, eskutik bizirtetzak joakola pelota, eta Dunisek pauso bat edo bi pauso bat eman behar da bela pelota hori eramateko, eta gerria ondo sartu. Hori egin du orain, pauso bat atzera egin eta pilotari azken unen arte itxaron, eta gerria sartzen ahal egin du, nahiz eta gero erantzuna txapa gainerainokoa beste ez den izan. 6 eta 7. Bai, eta baina guztot partia aldatu indala, azeran urdinak hobeki hau sartu dira, baina gorriak partian sartu dira, eta oin urdinak ikusten jako igual zailtasun batzukin, baina oraindik partida luzea da, 22 arte asko falta da, eta ikusiko. Erabat bat nator zure irakurketarekin, Maili, partidak beste traza bat hartu duela ematen du, eta orain Gomez eta Sotil ere partidan sartuta daude, eta orain Uxue da erritmoa markatzen, eta aurkariak nahi eran dantzarazten ari dena, sake bueltan berriz ere atzealdean kargatzea erabaki du, eta bigarren pilotaka da horrekin, sake bueltako horrekin aski izan zaio bikote gorriari 7. tantoa lortzeko, eta orain gauzak aldatu direlako etenaldia urdinek eskatu dute, eta hemendik aurrera beste traza bat ardezake partidak, gorriak gora egiten ari direla ikusita. Bai, nik uste ondo eskatutako atsedenaldia, ikusten da gorriak atzetik aurrera datoztela, eta eurak partioan gehiago sartu dela, Uxue aurrean ongi mugitzen pelota, velozea, eta janiratzean sendo, eta nik uste ondo eskatutako atsedenaldia berrio partioan pixkat sartzeko. Utxarte bana eskatu du bigote bakoitzak, 2 eta 6 zioa zela. Okerrezpa naiz gorriek, eta 7ko honetantxe erabaki dute partida etetea. Arrutik eta Alberrok pasa dio pilota etenaldiaren ostean. Tantoa berriz abian jardezan
Dunisek Uxueri eta badator Zizurtzarra sake ateratzera luze, aurrera etorri da, baina azkenerako moldatu da pilota hori gainean jartzeko. Txokoan bertan utzi du indar handia egile gabe Ormabikoa, asko zabaleratuko dena. Intzarena boleaz sartu da orain Janirek Ormabikoa eraman ostean. Txokoan barrena gaizto Gomezek, Alberrok jaso berriz ere Uxuek atzera, ezkerrez eraman pilotak txostegin ostean Dunisek, berriz ere Turendarrak joko du. Eta horrengoan atzera bat eterditik, gozo jotako pilotak gerri-gerrian jotakoa. Janire Sotilek, Alberrok eraman, horrengoan Zabalera. Sotilek, arrutik bildu eta bitarditik, 3 eta 4 den ingurura atzera. Larraundarrak, berriz ere gauza bera. Bitarditik, are atzerago, 4 eta 4 den ingurura, 4 erditik. Eraman du eskuinez. Alberrok, beste pilotaka da arro eta luze bat. Uxuek orain bien tartera, eskuinez jo du 3 erditik. Gainera etortzen ari zitzaiola, pilota gainera etortzen ari zitzaiola. Dunisek, Intzak berriz ere bien tartera jaitsi, ezker horma jo du, baina ongiroten zaio, txostik eta efektu ez doikorik egin gabe pilota Janireri, gauza bera ezker alderantz jokoa eramanguran. Dunise Alberrok berriz ere ezker horman jarri du, ekartzea lortu du. Alaz ere, Janirek atzetik aurrerako bidea egin da pilota hartara ere iritsi da. Beteluarra, Gomezek atzera, luze, agintzera pasanaian. Gaina horretarako biderik sortu ezenik. Bere buruari, bikote gorriaren ordezkariak. Ez du gozatu, egindako keinuak aditzera eman duenez. Janire Sotilek atzelarien artean da pilota eta aurrelariak ikusle soil ditugu. Tantoaren azkenengo pilotaka dauetan. Aspalditxoko partez aurrelari bat sartuko da orain, Intzak bien tartera jaitsi urrun xamarretik. Kantxaren erditik orain berriz ere bien tartera, ezker horma joguran. Janirek eraman, 3 erditik atzetik aurrera eginda. Pilota 3 erdian jarri luze. Alberrok baita Janire Sotilek ere, 4 erditik ekarri Dunise Alberrok eta gero frontis erdiko pilota indarrandian irten zaiona. Janire Sotili eskutik, Uxue Gomezek atzera, 4 erditik eraman Dunise Alberrok, Uxuek berriz ere jokaldia hartara iritsi da. Dunise baina pilotakadari ez dio frontisean ipintzeko beste indarreman, azpitik zatorren pilota eta bere burua lurrera botatzen ari zela jo behar izan du, ez da hori jotzeko jarrerarik molderik honena izaten eta horregatik pilota txapazpian geratu da, 8 eta 7 tanto gogorra eta gorriek lortu dutena. Bai, tanto gogorra eta ona jokatu dute lau pilotaria, no? Horre atzelariak ematen eta aurrelariak tikitakan, eta nik uste oin Uxuari dela ritmoa jartzen aurrean, no? Pelota bizaia mugitzen, horre txapa gainean horre pelota ongi jartzen, eta nik uste Uxuari dela ritmoa jartzen pixkat partidu behi. Atzean tanto egitea lortu durain Janire Sotilek eta hausia izan da, bitantoko alde hartu duten une hausia izan da. Gorriek markagailuan aurre hartu duten neurketaren lehen da biziko unea. 8 eta 7koan jarri dira aurretik eta elkarren segidan 2 eta 0 partziala osatu dute. Janirek atzean lortutako lehen tanto honekin orotara, Gomezen eta Sotilen 9. izan denarekin sake gaiztoa eta gainera etorri zaiona Dunise Alberrori jaso du nola nahi ere. Gomezek ezkerraldera joko eramanguran, ezkerrez eramandu tolsaldeko pilotariak eta gero luze atzera. Sotilek botearro egin dio Duniseri, baina behar bezala kokatu da pilota hori eramate aldera, berriz ere luze 3 erditik 2 eta 3 laurden ingurura, arro. Sotilek ere, pilotaka da zuzena izan da, libratu du. Ezker hormako txapa. Arruti sartuko da, zenbait pauso atzera egin ostean, bien tartera jaitsi ezkerrez altxa eta pilota arrotu. Arruti bere tokitik aterarazteko Sotilek eta gero berriz ere ezker hormara pilota gaiztoa jartzeko xedez Gomez. Bengoan bien tartera, ezker horma handia jota. Alberrok jaso, txokoan dejada arroa, biak iristeko moduan izan dira azkenean
pilotari arrutik tira dio kolpea eta lagunari buruan ere kolpea jo diola uste dut. Eta azkenerako urdinek sortu duten anabasa hori baliatu dute. Sotilek eta Gomezek, Uxuek berak, pilota txokoan barrena luza jarri eta euren 10. tantoa lortzeko. Bai, nik uste dut horrez diala bikote urdina ez dela ondo uztartu. Bia jundia pelotaren bila eta gero Uxuek hor oso ondo atzatau pelota eta arrutik ezin izan dago eraman. Egia da bientzako moduko pilota izan zitekeela, biak iritsi zitezkeela, baina hor normalean atzelariak agindu ohi du eta atzelariarena izan ohi da batak abiatu behar duen edo bestea joango den esateko ardura, baina hor batak besteari ez dio inolako mezurik bidali eta azkenean biak iritsi dira pilota hartara, baina gero atzealdea utzi dute libre eta ederki aprobetxatu du Uxue Gomezek, txokoan barrena pilota luza jarri eta 10. lortzeko eta gero 11. tanto oso labur baten bidez, saketik bertatik erabaki da eta halakoetan hori gertatu hori da, tanto luzen ostean, tanto laburrak ikustea ohikoa izan hori da, Maili. Bai, hori 11. tantoa sakiz izan da, zangorean Uxue gaur saketik baiari dala asmatzen hor ikusita frontoia bizia dela eta azpitiko ondo ari dela sakatzen eta ni uste hor min asko ari dela egiten gaur Uxue. Hori aprobetxatu behar du. Uxuek pilotaleku biziak komeni zaizkio eta saketik asmatzeak badakigu guk bezala eurek ere ederki jakingo dute asmatzeak eta tantoari saketik behar bezala ekitea garrantzi handia duela eta horretan ari dira saiatzen gogotik eta orain ere urrundik biterdi ingurutik pilota bajatzen saiatu da, etzen aukera txarra, baina txaparekin egin du topo bere pilotakadak bete-betean topo egin ere. Bai, ezen aukera txarra horre moztuta, baina txapara joako eta oain urdina berrio sakea, arruti eta ikusiko sakea egin abarazmatzen da ben. Eta aspalditxoko partez, beste pilota bat galdu du, orotara ala galdutako bi baditu Uxue Gomezek, eta berriz ere sakea intzarrutik berreskuratu du, erantzuna loratu goiko koltsoira joan zaio Janire Sotili, 9. beraz, bikote urdinarentzat 9 eta 11. Bai, amateko sakea zan, zepaetetik asko irten da, baina altu asko biabio Janirek eta gora junjako. Altuera bilatu nahi izateak aditzera ematen du, ez dutela nahiko aurrelaria sardadin intza ere bizia da aurreko kuadroetan eta lehen da biziko tantotik erakusten ari zaigu aukera duen bakoitzean saiatuko dela egoera hobean edo txarragoan egon jokaldia egiten eta orain ere sorte pixka baten laguntzarekin doi ia negarrez jarri du pilota txapa gainean, baina nahikoa izan da ondotik pilotak oso bote txiki egin baitio Uxu hori eta horrek utzi baitu intzaren azkenengo pilotaka daura bat ere harraposturik gabe. Bai, justo xamar txapa gainean izan da, nik uste dut gaizke emandakoa izan dela, baina tanto horrege asko baile dute eta 10 eta 11 eta oain zakez beste bat, eskerpaetan oso ondo jarri hau eta 11 partia berdintza lortu dabe. Sake zital bat orain eta 11 azkenean 8 eta 11 ziren atzetik eta elkarren segidan 8 eta 11koa, 9 eta 11koa, 10 eta 11koa eta azkenago 11ko hau eginda, 4 eta utxeko partziala lortuta ekarri dute aurkariek zabaldu dieten desabantaia eta orain berriz ere utxetik abiatuko balira bezalako egoeran ditugu bibikoteak eta elkarren segidan sake gaizto bigarren honi erantzuna ahal izan dio Janire Sotilek eta gero oso gaizki jo du pilota intzarrutik, atzmuturrekin uste dut eta hor ongi ez jotzeaz gain, min hartzeko ere arrisku latza izan hori da. Eta ez dakit, min hartuko zuen, baina eskapada derra egin du behintzat, intzak jo duen azken pilotaka da horretan. Bai, nik uste hor mosta jundala pelota, baina gaizke eman diola, nik uste piletzakin eman diola eta esan dozun mogan, lesionatzeko aukera handia zeuan. 12 eta 11 beste sakatzaile bizi batek ekingo dio sakatzeari orain ederki erantzun dio sakeari Dunixi Alberrok eta piloteoan bikote bietako nor gaientzen zaion nori, luze. Sotilek, baita Alberrok ere aurrelariari sartzeko aukerari txikiena ere utzi gabe. Lautarditik ezkerrez Alberrok iritsi da
Txapa gainera, txokoan barrena luze Gomezek, Arrutik eraman, berriz ere zabaldu Gomezek, Arrutik atzera, gainera etorri zaio pilota Sotili ekartzea lortuagatik ere, oraingoan jaitsi, Uxuek ere ekarri atzerantz etorrita eta etzen aukera txarra, goxo, azpitik pilota aurre aldetik zabaltzeko, baina apurtxo bat gorago behar zuen pilotak da horrek. 13 eta 11, elkarren segidan egindako bigarrena orain Gomez Sotil bikotearentzat. Bai, etzen aukera txarra horre zabalduta, baina, bueno, pixkat goa bera junzaio, eta, bueno, oin berrioz Uxue sakea, ikusi beharko duzu Uxue saketik, ba hori, velozia asko ematen dio pilotai, eta berre Dunixe ere bai errestuan eharkin moldatzen dan. Orain arte ez du aipatu, baina azpimarragarria da benetan. Partida hasieratik jokatutako tanto guztiak pilota berberarekin jokatu izana, bizia da eta pilota lekua bera ere bai. Baina eskuan ongi sartzen hariko zaielako izango da seguruenik, Maili. Bai, Uxue nik esango nean gaur saketik asko aiala asmatzen, no? Pelota eskutik bizirtetzakako eta gero frontoi bizean ez ondo ari da aprobetxatzen. Eta hor nik uste gaur Uxue oso ondo ari asmatzen hor. Eta aurkariak saketik nahasten ari da, aurreko luze jarri du beste hainbat bezala eta oraingo labur hiruko arrastoa justu doi pasaduen sakea, baina piloteoan azkenean nagusi izatea eta tantoa lortu arteko lan ganorazko egitea lortu dute urdinek. Bai, nik uste hor Dunisek oso ondo asmatu abela, no? Eskerpareta oso ondo bi hau dau, eta horre Janiri zeutasuna jarri dola, eta Janirek ezin izan dau pelota hori eraman, eta bueno, gorriak aurretik joazte, baina bi tantoa bakarri daude, osea, segin behar dute partida aurre egiten. Sake hona hau ere doi izan da, goiko txapa jogabe, pilota hori baleko frontisean, Uxuek zabaldu, Arrutik bildu eta gero Janire Sotilek atzeratu. Ies egindakoa Dunisek eta tantoa gorri, 15 eta 12. Bai, nik uste horre Dunisek gaizken bandiola pilota, no? Eramatekoa zen, baina hor nik uste bietz atzamar puntakin jodiola eta joan izaiola pelota hori Dunisei. Izan liteke, pilota azmuturrarekin jotzea eta purka ari dira. Aldetxoa hartzen, 15 eta 12 markagailuan irutantorrena besterik ez da aldea, lehen ere karri dute. Desabantaia hau urdinek, elkarren segidan aurkariei lautanto egin ostean, baina partidaren amaierara gerturatzen ari garela kontuan hartuta beti dira baliagarriak alako aldeak eta are mesedegarriago norberaren aldekoak baldin badira. Bai, eta bain tanto honetan Dunisek oso ondo asmatu dago, no? Pelota jaizten, ikusi dago Uxue bastante, bueno, kanpora zobalak gehiago jarrita, eta hor nik ustot txapa gaina jarri dau, eta Uxuek esan izan dago eraman. Edarki jaitsi du pilota urrundik, baina hori egiten ederto dakiela lehen ere demostratu digu, bertara bildu garen hoi eta azken hau ere milimetrikoki jaitsi du txaparen gainean pilota jarririk eta ezin izan dute jaso, ez Uxue Gomezek eta ez da Uxue baino asko zatzerago zegoen Janire Sotilek ere, beste tanto bat jokoan, luze. Dunixe Alberrok ezkerrean pilota sartu nahian berriz ere Dunisek bera joko du luze orain ere bitartitik 3 eta 4 den 3 ingurura. Sotilek ere luze. Baita Arrutik ere ez dute ezer jakin nahi. Aurrelarien inguruan, aurrelariak orain arte ikusle soil besterik ez dira izaten ari, ongi jaitsitakoa eta bazartutako ere bai. Era berean Alberrok, Arruti urrundik sartuko da, txapa gainean da Zirrizta, Uxuek jaso, oraingoan Zabalera, ezkerret sartu beharko du Janirek eraman, Zabalera berriz ere nahita gintzak eta lortu du helburua, bera aurreko kuadroetan agintzen hasi denean hasi da tantoaren norabidea urdintzen eta aldatzen, noski
Eta azkenerako lehen da biziko pilotakadatik izan ezpada ere, bigarren pilotakada bizi hartatik lortu dute urdinek euren 14garrena. 14 eta 15 eta berriz ere gainera etorri zaizkie. Ba, eta oso ondo horrintza, Zabala ongi bilatzen, ikusi hau zula handia zebala Zabalean, eta oso ondo botatakoa izan da, eta uxuek ezin izan dago eraman, eta oin sakez, eta berrio partioan sartuta, horre nik uste saketik oso ondo asmatu da bela, eta Janirek altura asko jau da bela, eta goira juntzaiola pelota hori. Sabaiarekin egin du bat, Janiren pilotakadak, eta 15garrena lortzeaz batera berriz ere bat egin dute markagailuan Zizurkildarrak eta Iturendarrak bi nafarrekin, eta hemendik aurrera partida norantz joango den, zein aldetara egingo duen, partidak zein aldetara egingo duen jakitea ez da erraza, behar bada akatsek edabaki lezakete, eta orain lehen da biztikoa sake bueltan pilota jaistera joan den hartan Intzarrutik berak egin du. Bai, eta akatsa handia, nik uste horre ez da bela ongi asmatu. Esan dozu muga nik uste pelota moztea jundala, baina berrio gaizke eman diola, eta orain berrio gorriak aurretik, tanto batea, eta oin usuek sakea, ikusiko Dunixe benola moldatzen den restoakin. Ikusiko dugu Dunixe errestoarekin zer nola da bilen, ezkerparetan sartu etorri zaio gainera konturatzerako Dunixeri, eta hor eskua sartzeko tarte oso txikia izan du, eta ez dio noski txapa gainerako adina indarreman. Bai, eta nik esan dugu moduan, usue gaur zagetik min askoa egiten, ez dakitzen bat tanto gaben sakez, baina... Bost tanto bat ditu sakez. Bost tanto, eta nik uste horre pelota ondo ari dela baztertzen eskerpareta, eta Dunixei hor mina egiten ari diola. Eta saketik ere ari da aurkariak nahasten, orain luze, orain motz, orain ezkerparetarekin orain gabe, eta horrek ere aurkariei zalantza eragingo die, nora eta zelan aterako dien espaldi baita antzeman erraza. Gomezek ezkerrez zabaldu, luze zabaletik zabalera. Intzak berak ere erdibidean zuen pilota Janire, baina erantzuna ahal izan dio. Zelan edo alan, oraingoan Gomez ari da, aurkariak nahasten, aurre zeinatze, ezkerrez Dunixek kolpea tira bai, baita jaso ere doi, txokoan gero utzi du azkenerako barrura ere egin dio, ezkerre xerago ustea izango zen behar bada. Uxueren helburua azkenean ezker hormak eta frontisak bat egiten duten koska hartan jo du, pilotak eta horrek ekarri du zabalalderantz, baina nahiko izan da tanto lortzeko. Ba, eta nuztot usua erala pixkate joku aldatzen, hor aurrean pelota hartzen dagoenean, edo zer gauza egiten dau, momentu batean igual zabalea, gero velozeak inbozten dau, estatutan txokoa, eta nik uste gaur usue partio hona egiten ari dela. Eta Janire atzean oso sendo, nik uste bikote gorria oaingoz oso ondo. Hasieran besterik ez dute txakalaldia izan, 6 eta huts aurreratu zaizkie Intza eta Dunixe, Uxueri eta Janireri, baina orduzkeroztik gora egin dute joko mailan, eta partidaren azken aldera Uxueri da hemen diferentzia markatzen eta musika nahi duen eran jotzen, eta horrek ekarri ditu partidan bigarren zaulkira urdinak Intza eta Dunixe. Etenaldi amaitu dela adierazi die epaileak, eta hemendik aurrera partidaren azken tantoetan Uxueren erabakitasunak partida zehazten duen, eta gorriei, eta horrek gorriei ematen dien puntua edo atzeko zaurrerako bidea egin, eta berriz ere suspergalditxo izaten duten Zizurkildarrak eta Iturendarrak ezkerrean sano baztertutako pilota. Gomezek berriz ere beste inarrosaldi luze bat atzera, hau ere ekarri Alberrok, esku inazio du azkenean, 3 terditik pilota 4 terdira atzera bideratzeko Janirek, eta hor boteak berak pilotaria jandu. Era bat leguzkan boltzi baitu, pilotak bote ainarro egin izanak Dunixe. Bai, horre boskoaren gurean kriston bote egin dio Dunixei, eta Dunixei gaina atorri zaio eta ezin izan daue eraman.
Garaipenetik gero eta gertuago Uxue eta Janire, eta orain ara zer egin duen sakearekin aurreko guztiak ezker hormara atera ditu, luzeago edo laburrago, eta hau norabidea erabat aldatuz zabalera ateratzea erabaki du, eta ari zaio funtzionatzen sakea, eta lan oso ona egiten ari da saketik ez ezik. Jokoan bertan piloteoan dabiltzala ere tanto sorta handia bukatuta joango baita, aldageletara partida amaitzen delarik. Arrutik bien tartera jaitsitxos egin dio pilotak Janireri, baina ekartzeko ez du aparteko eragozpenik izan, oraingoan nahi desartu da Uxue, gainera etorri zaio pilota txostaren ondorioz intzari ekartzea lortu arren, txokoan arroegi Gomezek ero hanketara Alberrok berari, eta gainera etorri zaiona nola edo ala kendu nahi izan du gainetik, baina ezin izan du hori egin, hori behar bezala egin. Uxue Gomezek gaina azkar etortzen diren pilota horietan erabakia zirte dozart azkar eta oso segundo gutxiren buruan hartu behar izaten da, eta ez da erraza hor lan ona egin eta gainera ia pasatako pilota edo ia gainera etorri zaizun pilota gainetik entzea. Bai, hor nik uste tikitaka bizan ibilia da hor txoko aldian, azkenengo momentuan Dunixe pelozia eman dio eta Uxue gainera etorri zaio eta ezin izan dugu eraman. 16 eta 19 beraz, beste tanto bat da jokoan. Dunixek zabalera, nahi jotakoa, Uxue bere tokitik aterarazteko, ongi bildu du aldera ezkarrera. Jokaldirik egiteko tentaziorik edukietzezan eskura. Arrutik, luze zizurkildarrak ero, Janirek eraman. Jokoan barrena beste bain ere luze, eta indarrandian intzak, bildu eta pilota barruan jarri gainera. Janire kontrakantxatik luzatu, 3 eta erdi inguruan jarri artean pilota Arrutik, eta gero Alberrok atzera. Frontis erdikoa Janirek, luze Alberrok berak ere. Frontis erdikoa indar are handiagoan Sotilek ongi jaso du Alberrok, eta gero beste bain ere luze pilota ezker horman sartu nahian Janire Sotilek atzera. Uxue Gomezek. Etzen erraza baina ekarri Janirek. Bien tartera jaitsitakoa. Ezkerrean biziki baztertua. Intzak beste bain ere toki berera, ezker horma askorik harrapatu gabe, aurrekoa baina ezker horma askoz ere gutxiago harrapatuta ikusiko zenutenez, luze. Janirek eta labur geratu zaio, espero baino laburreago geratu zaio pilota Alberrori, ustez arrotzeko aukera izan zezakeela eta azken unera arte itxerotea erabaki dut, azkenean ez du botearekiko tartea behar bezala neurtu, eta orain hormabikoa txapapera joan zaio Uxue Gomez 17 eta 19, eta hemen ez da ez erabakita oraindik, Maili. Ez, hemen oraindik ez dago ez erabakita. Intentzio hona zen Uxuen bipareta hori, baina txapa jungako, eta bueno, urdinentzat tanto importantea, no? Partidan berri osartzeko, eta baina sake aukita berre nola asmatzen den intzak. Tanto gogorra jokatzen ari ziren, eta hor etzen aukera txarra, tanto hain luzearen ondotik bipareta batekin intzeari amaiera emateko, baina txapara joan zaio, eta orain 17 eta 19 doazela. Urdinek berriz ere gainera etortzeko aukera aprobetxatzen duten, ez dira inoiz izan aurkarien gandik oso aparte, aurkariak aurretik izan direnetan kontuan hartuta 6 eta utxeurak hasi direla markagailuan aldearekin, alde zabal xamarrarekin, baina egoerari tamaina hartu ezinik dabiltza, askotan oso gertu izan arren, orain arte 15nakoan besterik ez baitute berdintzea lortu, eta ordutik aurrerakoetan beti izan direlako aurretik Gomez eta Sotil, eta hori nola edo ala konpondu nahiko dute eta konpondu beharko dute partida irabaztekotan. Intzak eta Dunixek oraingoan bien tartera indarrandian gaizto jarri dut pilota Intzak, eta azkenean atzerantz etorrita Uxuek kolpea tira dio, baina ez du pilota frontisean jartzea lortu.
Bai, nik dut horrintzak oso ondo asmatu abela, no? Bien tartea belozeakin bota da bela pelota eta usue naiz eta horregon ezin izan dugu eraman pelota hori. 18 eta 19 tanto bakarrera dira aurkarien gandik eta oraintxe ostera ere markagailuan berdintzea lortu dute, sake gaiztoa izan da, ezkerparetara arrimatua, bildua eta horre makurtuta nola edo ezkerparetatik atera denean kolpea jotzen ahalegindu da Sotil, baina txapapera joan zaio berak pilotaka da horri emandako erantzuna. Bai, eta 19 eta ikusiko, oain aber zein heltzen da lehengo 22. tanto horretara. Biak daukate aukera, baina oain intza saketik egia esan askoa egia asmatzen. Zalantzari gabe, intzak elkarren segidan bisak egin ditu, 3 baditu hala egindako eta oraingoan partidako bigarren etenaldia eskatu dute Janirek eta Uxuek eta azken tanto honetan ikusi dugu Uxuek berak lagundu nahi izan diola sakearen erantzunean Janireri, behar bada konfiantza aldetik ere azken pilota galtzeak zertxo bait erasango zuen. Beteluko atzelaria eta lagundu nahian sartu da Zizurtarra Uxue Gomez, baina ezin izan dio sake horri behar bezala erantzun, kontuan hartuta indar handia zeramala eta gainera bideratu diola Gurata sake hori intzak Uxueri ez da harritzekoa, baina partidak erabat bestelako joera hartu du eta gauzak oso denbora tarte laburraren buruan erabat aldatu dira eta urdinen alde jarri, Maili. Bai, ginen komentatzen bari gorriak hobeto zeudela, Uxue horre ritmo aldatzen, baina bain egia zan aldatu indala partioa, baina urdinak komodo ikusten dira, intza hurrian bizi mugitzen pelota eta Dunixiatzean ondo eta gorriak zailtasunekin. Tanto hau beharko lukete, Uxuek eta Janirek berriz ere partidan sartzeko eta Uxueri hon egingo lioken sakea berreskuratzeko ere bai. Ez dute galdua oraindik, baina sentsazio hobeak ari dira transmititzen Intza eta Dunixe, Janire eta Uxue, baino aukera oraintxe izan dezake Zizurtarrak bien tartera jotzea erabaki du Alberrok eutxi eta gainera Uxuek jozezala eragotzi luze bitarditik lautardi bostera Sotilek, Alberrok jaso, berriz ere bien tartera gaizto, ezker horma joguran Uxuek, txokoan barrena luze oraingoan Intza sartuko da, txokoan bertan utzi du Uxuek baino zartxo bait laburrago, atzera eta zabalera Sotilek, Alberrok batetik bestera ibili beharra izan zezan, luze orain ere, bost eta erditik eskuinez jaso ituen darra gatzera Janire Sotilek, hau ere kartzea lortuko du. Ia pasatako bazena ekarri du Alberrok berak eta orain berari dira mugiarazten eta berari eginarazten ari zaizkio lani gehien luze Sotilek eraman Alberrok, txokoan barrena luze Uxuek eta baita Intzak ere eta Zizurkildarrarena izan da. Zizurdarrarena baino pilotaka da hobea, 21 eta 19 eta garaipenetik urdinak tanto bakar batera jarri ditu azkenengo tanto honek, 21 honek. Bai, eta ondo horrintza, oin esango nahan Intza azken tanto hauetan konfiantzaken ikusten dutela, hor aurrian Uxuei zeltasuna jartzen, saketik asmatzen eta nik uste Intzak azkenengo tanto honetan askoa asmatzen. Sakea gaiztoa, ezker horma jo du eta pilotak zabalalderantz eginagatik ez dio askorik lagundu erantzunerako Janire Sotili eta ibilian atzetik aurrerako bide handia eginda, 22 eta 19 azken unean lortu dute partidan hirugarrenez markagailuan, partidan bigarrenez markagailuan bat egitea urdinak 15 izan dira orain urrengo lehendabiziko aldi hartan 19 gero eta ordutik aurrerako tanto guztiak elkarren segidan 19-tik 22 eta 19 bitartekoak segidan egin dizkiete Uxueri eta Janireri, Intzak eta Dunixek eta garaipena Gipuzkoarrarentzat eta Nafarrarentzat 22 eta 19 eta puntu garrantzitsu eurentzat eta gainera sentsazio onak emateak ere beste poz bat emango dio partida irabazi duenari.
Bai, hemen betik denak nahi du puntuak irabaztea eta partio irabaztea. Eta nik uste dut esango nola partida zatika jundala, no? Azean urdinak asko sobeki hau hasi dela eta gorriak nervioso puntu horrekin, gero gorriak gehiago sartu dira, gorriak gehiago asmatzen eta gero nik uste dut bukaeran meritua eman urdinei, no? Horre partida aldapa gora zeukela, hori, buelta ematea eta irabaztea, osea, nik uste dut partida hona izan dela laupietan eskutik eta zorionak eman bikote urdinei. Hala, Intzari eta Dunixeri zorionak eta baita Uxueri eta Janireri ere garaipenerako beste eman ezpadi ere erakutsitako mailagatik eta eginiko joko onagatik. Partida honekiko lanak amaitu aurretik, estatistikak errepasatuko ditugu azkar-azkar. Uxue Gomezek tanto sorta handia egin du. 11 denera, Sakez 6, Dejadaz eta Irez Bina eta beste bat baita Mozuta ere 4 pilota galdu ditu. Janirek ere beste hainbeste galdu ditu eta bi egin biak ere atzean. Intzak tanto sorta handia egin du, bereziki amaiera aldean lortu ditu tantorik gehienak. Dejadaz zabaldean bien tartera eta Mozuta bana. Eta Sakez beste 4 ere bai, 2 pilota galdu ditu, eta Dunixek ere 2 galdu ditu, eta 3 egin ditu, 2 Mozuta eta bestea pilota zabalean jarrita, 40 minutu eta 36 segundo iraundu partidak, eta azken emaitza 22 eta 19 izan da Intza Rutiren eta Dunixe Alberronen alde, eta orain ikusten ari gozareten moduan kantxara atera dira, beroketarik egitera maila nagusiko 9. jardunaldiko partidan jokatuko duten 4 pilotariak, beraz bi bikoteak azkeneko beroketarik egiten ari dira partidari hasiera eman aurretik, batetik Gerriko eta Elastiko gorriarekin ariko dira Natale Aranburu Lazkaotarra eta Ane Mendiburu Uartearra eta Urdinez aurre Jera Iturriaga Leitzarrak eta Oiana Orbegozo Azpeitiarrak egingo diete. Anek eta Natalek asteburuko bigarren partida izango dute gaurkoa. Atzo zestoan jokatu zuten Marta Gomezen eta Naroa Agirreren kontra eta ez usteko latza ematearrere izan ziren azken unean susperralditxo izan eta gainera etorri zaizkielako ez zeien nahikoa izan, hori etzen nahikoa izan partida irauli eta puntua lortzeko, baina lan hona egin zuten eta atzoko konfiantza horrek gaurko ere mesede egingo zien eta atzo bezala gaur ere beste bikote gogor eta sendo bat aurrean. Bai, atzo sestako partida ikusita, nik esango neban hor bukaraldean Nataletan momentu hori ukizutela partida irabazteko. Ez zutela aukera izan, baina gaur beste aukera badauke beste puntua lortzeko. Beste partio gogora, Jera eta Oianan kontra, bakigu Jera eta Oiana bikote gogorra dela, baina Nataletan eurena ondo iten badabe, puntua lortzeko aukera handia daukela. Atxeden tarte laburra izan dute, atzoko partida gogorra izan zen, bereziki azken aldera gogortu zen gehiago partida eta ikusi beharrean nola datozen eta erabat errekuperatu diren atzoko pasadatik Natale eta Ane, baina nik uste lanerako pronto izango direla gaur ere. Bai, gaina gaztea dira eta fizikoki oso ondo preparauta. Nik uste ez dutela aukeko problemaik, osak aberneola ekiten dioten partio honei. Horretan ez dugu inolako zalantza izpirik, gazteak dira eta gainera ados pilotan jakingo duzuenez, geure jarraitzaile Fidelak baldin bazarete prestaketa fisikoari garrantzia ematen diote eta azken urteotan gainera hobekuntza nabarmena egin du klubak alderdi horri dagokionez ere eta ikusiko dugu zer ematen duen gaurko partidak. Gorriz gogoratu Natale Aranburu eta Ane Mendiburu izango direla eta Urdinez euren aurkariak Jera Iturriaga eta Oiana Orbegozo izango dira. Berehala gara partida honen kontaketarekin Lekunberriko J&J Bilotalekutik oraintxe arte.
Epaileak lanera deitu ditu lau pilotariak, ari dira kirol jartxeak erantzen eta bere ala une batetik bestera izango ditugu. Jendaurreko aurkezpena egiteko prest. Natale Aranburu eta Arne Mendiburu elastiko eta Gerriko Gorriarekin eta Iera Iturriaga eta Oiana Orbegozo elastiko eta Gerriko Urdinarekin. Hortxe dira laurak, aurrean jarri dira Lazkaotarra eta Uartearra. Erdian epailea jarri zaie, Iera pasako da orain. Jertxea aulkian utzi eta gero aurrean eta ari jarraituko dio Oianak. Urbasoak urez bete, azkenengo tragoska egin eta orain bai badoa jera epailearen atzetik eta Oiana berari garraiola. Eta badoaz laurak, jendaurreko aurkezpena egitea, Gorriz Aranburu eta Mendiburu eta Urdinez Iturriaga eta Orbegozo. Eskua eta zorte opatzea. Epaileak laurei lehen da bizi banaka-banaka, gero elkarri bosteko ere bai, lehen da biziko partidan ikusi dugun legez eta orain sakea Natalek aterako du. Xapak kolore gorria agertu eta gero eta Mailik mikrofonoz kanpo aipatzen ibili gara, lehen ere adierazi dugu partida gogorra izan daitekeela eta pilotaleku bizia izateak behar bada saketik on egin diezaiekeela bi aurrelariei, Iera da behar bada sakatzaile petoagoa, baina Natalek ere azken boladan udaz geroztik hobekuntza handia izan du sakeari dagokionez ere. Bai, nik esan bai Iera bai Natale saketik min asko aldutela egin, biak sakatzaile oso daiala eta ikusiko haber partidai nola ekiten dioten. Hasi da neurketa Natalenen sakearekin, Oianak behar bezala erantzun dio, frontisartien jarri du Natalek, Iturriagak luze, txokoan barrena eta gero Mendiburu gatzera, luze, egurrean hasieratik azpeitiarra, Oiana Orbegozo ere, Ierak jaitsi, hanketara jokatu nahian, Natale Aranbururi, Orbegozo gatzera. Boti boleaz jaso, Ane Mendiburuk, Ormabiko Ierak, ederra izan da, indar handian atera zaio pilota eskutik eta bizi joan da. Zolan bote egin ostean kontrakantxaraino, Natalek eramateko aukerarik txikiena ere ez du izan, abila da horretan eta jokaldi hori nola edo ala desaktibatu beharko diote Ierari. Bai, eharkin nik ustot Oiana atzetik oso ondo, no? Horre lehengo pelotai eman diola, hane botibola saldain mugan eraman dela eta gero hor Ierak aurrean ez dago barkatu bi pareta horrekin. Ia pasatako pilota zen eta nahiko ameritu aitortu behartzaioan eren erantzunari, jarrera oso behartuan eta deserosoan jaso baitu eta gero botibolearen ostean Ormabikoarekin Ierak erakutsi du ohi bezala gaur ere bertara lekun berrira ez dela barkatu nahian etorri. Estetando bat jokoan. Atzelariak piloteoan eta aurrelariak ikusle soil orain arte. Rondi sardikoa. Anek jaitsi. Eskuinaz Ierak atzeratu. Anek ies egindakoa txapa gainean jarri du. Atzera Ierak. Bostetik karraka badu pilotak baina jaso. Anek eta Ierari sartzeko aukera kendu ondotik lauterditik jaitsi. Oianak, Ierak ere pilota bien tartean jarri, iruterditik makurtu eta jaso. Uartearrak atzera. Orbegotzok ez Iturriaga, gerrian jodako pilota. Baten ondorioz, atzera oraingoan bai, Oiana Orbegotzok indarrandia du honek ere. Ekarri alere. Anek, Ierak zabaldu. Kontrakantxatik Natalek bildu, berriz ere kantxaren ardian utzi du pilota. Iturriaga Leitzarrak, Natale gazeratu eta baita Orbegotzok ere, Mendiburuk luze, iruterdira. Zabalera, Oianak eta gero txokora jaitsitakoa Aranburuk, Ierak egindu dio Oianari pilotara abiatu zedin, oraingoan luze atzera. Baita Ane Mendiburuk ere. Ezkerrean baztertu gainera, zeinak ez baitu erantzunik izango, bana. Tanto gogorra eta azkenean Hane partidaren hasieratik erakusten ari zaigun moduan egurrean ari da lanean eta azkenengo baztertutako pilota honek
eman dio lehen tantoa bikote gorriari. Bai, tanto gogorra partidan sartzeko, eta horranik oso ondo, no? Eskarpeta osongi bilatu dau, eta oianak ezin izan dau eraman. Bana beraz, markagailuan, hausi izango da partidako Nataleren bigarren sakea. Ezkerrean baztertua, erantzunik gabe geratu dena, Aneren aurreko zafraldia bezala, 2-1. Bai, eta esan dugu moan esan, bari, saketik sakea daukanak asko aldabela asmatu, eta baingoz, bueno, Natalek saketik ondo ari da, bigarren sakea hirugarrena dauka, eta horre eskerpa eta horretan ongi baztertu, gaina hemen atzan pixu asko hartzen du pilotak, eta gerria gehiago sartu dira, sake, bueno, Natalentzat tantoa sakez. Ez dira, pilotalekuaren ezaugarriak sakazai onarentzat txarrak, eta partida hasi aurretik aipatu dizu egun legez, horri etekina atera beharko diote. Partida nabantaiatxoa nahi baldin badute bi bikotek, eta jera orain arte behin besterik ez dugu ikusi sakatzen, baina hortik aurrera ere ondo gordeko du gogoan egiteko hori, partidan zehar aukera duenetan sakera doanean egikaritzeko, aplikatzeko. 3-1, oraingoan atzean lortu dute beste tanto bat gorriek, eta jada atzean lortuta badituzte bi, eta partidari hasiera hobea eman diote, hasieratik nagusitzea lortu baitute piloteoan bertan ere. Bai, nik uste, bueno, gorriak igual hobekiago hasiala, urdinak ondo ari diala, baina igual gorriak hobeto ari diala eskerparetan sartzen hor, pilota, eta oin beste tanto bat eskerparetan sartuta, eta, bueno, 4-1, oin partio asko falta, partioa zera bakarri da, baina, bueno, gorriak nik uste hor gehiago ari diala asmatzen. Atzean Natalek lortutako bigarren tanto izan da 4-1, eta hasiera ez da bereziki luzea izaten ari, 5 minutu pasatxo partida hasi denetik, 5 tanto jokatuak eta 6garrena une batetik bestera hasiko da, tanto bat izan da gogorra, banako berdinketa markagaiura igoarazi duen ura, baina gaineratekoak laburrak eta oso pilotaka da gutxiren ondorioz erabakiak izan dira. Sake gaiztoa Natalek, baina ezker hormatik ongi atera du behar bezala, Oian Orbegozok, eta hain ongi ezen Nataleri sartzeko aukerarik ez baitio eman. Sake bueltako bere bigarren pilotaka da zatekeen hartan, eta gero edarki jaitsi du aukera etorri zaion bezain pronto jerak zabaletik pilota ezker hormara biltzeko, eta eramaterik ez du izan Natale Aranburuk, 2-4. Ba, eta hor jerak ez dagoela barkatzen, no? Horre eskubiakin daukanean mozteko osongi mozten dago horre txapa gainean, velozia gaina ematen dio, eta horre nik ustote oso ondo asmatu abela jerak. Eta ikusi beharko goin jera, saketik aberre mina egiten daben. Hori demostratu digu saketik ez, sake bueltan aukera garbia izan duen hartan bipareta egitean bat eta utxekoan, eta baita orain jaitsitako pilota honetan ere, 2-4, eta saketik asmatzeak esan dugu behar bada aldea ekarriko duela, eta saketik ere gehiago bat zertzen asmatu beharko luke, hau ez du askorik sartu ezkerparetan, luzea eta arroa izan da, alderdi horri dagokionez, hanek arazorik gabe ekarri du airoso, eta behar bada hemendik aurrerakoetan ere ahalegindu beharko luke ezkerparetara zertxo bait gehiago sartzen, naiz eta atzean mendibururena bezalako defentsalan sendo eta zurkaiztu batek horretarako aukera handiegirik ez dion emango. Eta orain urrundik 3 eta 3 laurdenetik edo pilota jaisten hasi dane, eta txapapera joan zaio urrundik jaisten zalea da Nafarra, baina hau gehiagitxo jaitsi du, jaitsi behartzena, baino zertxo bait gehiago, menturaz. Bai, hanek hori partida askotan egiten dago, no? Jokaldi hori egiten badaki, baina, bueno, oin lau inguruan zoan oso urruti, saiatu da, baina ez da jarri txapa gainean, eta beste tanto bate urdinentzat. 3-4 beraz, eta berriz ere, jerari dagoki ondorengo sake ateratzea. Bote txarra eragin dio, eta ezker horman askorik ere ezin izan du, sake hau barneratu sartu, eta piloteoan oraintxo segi behar dute agintean.
Orbegozokia segindakoa, txapapera. Aurrez, berak izan du pilota arrotu eta horren bidez bikote urdinari ere etorri zaio, agintzeko aukera eta jokoan nagusi izateko aukera. Eta urrundik orain ere jokaldi egitera joan ote den, esango nuke Zabalean pilota ipintzeko intentzio izango zuelako seguruenik Azpeitiko atzelariak, baina txapapera joan zaio. Bai, nik esango nan igual ies egindako izan dela, no? Horre, igual mostera jundala, baina Zabaleak gehiago jun jagola. Baina, bueno, gainean izaten bazan, ba, igual tanto egiteko auke izango zen. Gainean izan balitz, ikaratxoa eragingo zion bikote aurkariari. Eta elkarren segidan, Oianaren akatsaren ostean, bigarren tantoa lortu duten Natalek eta Anek oraingoan, saketik hau ere. Bai, nik uste Nataleoin partioa hasiera honetan saketik min asko idara egiten, baki esan dugu mugan sakatzaile ona dela, eta horre eskerpa eta horretan hor mina egiten ari dela. Aurreko baino laburrago, ez du horrek ez ustean harrapatu galere. Oian Orbegozo, pilotaren norabidea ikusi orduko abiatu baita. Haren bila, luze-luzeanek, baina gehiegi arrotu gabe. Ezker eskuarekin egindako keinuagatik, ez baitzen oso gustura. Pilota orain urrengo jo duenean. Luze-luze berriz ere lauterditik. 3 eta 3 laurden ere bat bote txiki egin dio pilotak Orbegozori. Zekarren indarra bertan geratu baita eta ezker ormailerak sartu ostean ezkerrez ez du ekartzea lortu, ez du pilota ekartzea lortu banek, 4 eta 6 ez dira ohikoak katxe hauekan erengan, baina hau eramaterik ez du izan ezkerparetan sartu du eta horrek eragotzi dio pilota behar bezala jotzea Ane Mendibururi. Ba, eta nik uste jera sartzen da bakoitzeko ritmo aldatzen da bela, no? Horre nik uste jera kartu benan eskubiakin ba pelota ibize eman diola eta pelota gehiago irten dela eta nik uste hor jera urrian sartzen danean ba ritmo aldatzen da bela eta oin ikusiko ba urdinak pelota aldaketa egingo duten. Nik uste bizagora jungo diala, ikusita frontoia bizia dela eta ikusiko jera saketik. Lehen da biziko Amartantoak pilota berberarekin jokatu eta gero beste pilota berri bat atera dute Iturriagak eta Orbegozok eta pilota bizia baldin bada are pilota leku biziagoan, honek mesede egingo dio ezpairik gabe bikote urdinari. Ara sakeak zer nolako aldrebeskeria egin dio Naneri, ezker hor maio ostean txoste egin du pilotak eta erabat barrura egin du pilotak, baina bote oso txikerra egin da. Eramangaitzarik eta eramangaitz suertatu arte Ane Mendibururi. 5 eta 6 oso pilotak da gutxian, sakearekin besterik ez. Tantoa, bikote urdinarentzat. Eta hori mesedegarri. Partida gogortzen baldin badalako tanto laburrak izatea, beti baita deskantxurako hobea. Bai, eta sake hona noian eskutik horre nik uste txostan bila jundala, asmatu da bela, eta bueno, tanto hona jeran partetik. Hori egitera joan bada, bete-betean asmatu du, eta tanto honetan ere lehen da biziko pilotakadatik bertatik, saketik bertatik, izan du jokoaren erantzukizuna eta nahieran aritzeko abagunea ere bai jera Iturriagak, pilota jaitsi du eta zirrizta hartara Natalearen buruk iristerik ez du izan. Seine eta berriz ere erabaki hor aurrean ohikoa duen bizitasun hori erakusten ari zaigularik jera Iturriaga beste behin ere. Ba, jerakoak aurrean min asko egiten da bela, no? Pelota hartzen da benean, ba, bueno, ritmo aldatzen dau eta ikusi da behin pelota honekin, ba, ikusten diala hobeto bat ez behoianak gehiago osatzen, jera aurrean gehiago sartzen, eta esango neban bain urdinak hobeki hau ikusten diala. Hala, ematen du hasieran behar bada Natalerena eta Anerena izan da jokoaren erantzukizuna eta lasaiago eta patxadatsuago aritzeko aukera ere eman dio horrek bikote gorriari, baina partidaren lehen erdiaren bigarren zati honetan Iturriagak eta Orbegozok dute agindemakia orain arte pilota aldatzeaz batera etorri delarik euren joko mailaren igoera nabarmen hau. 7 eta 6 azken tantoa ere sakez lortu du jerak ezker ormaio eta pilotak zabalera egin ostean Anek eramaterik
izan ez duen pilotakada batean, eta orain ere bote arro egin dio neri, eta horrek pare bat pauso atzera eman behar izatea ekarri dio Uartearrari. Natalek hanketara mozu nahi izan dio pilotailerari, baina Leitzarrak defentsalan ona egin du eta pilota ekartzea lortu du. Orbegozok ere atzera, Mendiburuk ekarri, eta oraingoan Iturriagak berak atzelariari lagunduta tantoa lortu du, eta Urrundik lau eta erdi ingurutik airez botearen ostean zabalean jarri nahi izan du pilota. Atzo ere saiatu zen alakoxe bat egiten zestoako partidan Uartearra, eta gaur ere ez du urruti izan Frontisa, baina txapara joan zaio bete-betean, nahiz eta aukera txarra izan ez, tanto egiteko. Gutxigatik txapan jodo, baina goian izaten bazan tanto izango zen. Baina, bueno, suerte txarra izan da, txapan jota, baina, bueno, goian izaten bazan tanto izango zen, ikusgarri izugarrizko tanto izango zen, baina, bueno, suerte txarra eta txapara gunjakoan egin. Hori da gainean izan balitz tanto zateken seguruenik, baina txapak orain aurretik doazenei Iturriagari eta Orbegozori egin die mesede, eta 8 eta 6koarekin beste tanto bat jarri dute abian, eta ez dakit partida tanto hasi aurretik horre eskuarekin igurtzika ibili zaio epailea pilotari, ez dakit behar bada guztiko zen eta pilota lehortu nahian ibiliko zen, baina badirudi pilota honekin jarraitzeko ez dutela inolako traba argirik piloteoan dakusatenagatik behintzat. 9 eta 6 bien tartera orain jerak, eta hor bietako bat ere abiatzeko moduan ez da izan, alakoak bien tartera jotzen diren horiek horretarako izaten dira, eta bete-betean asmatu du. 9. honekin jerak, eta 10. Sake Zital eta ezkerrera biziki gerturatutako batekin, 10 eta 6. Bai, nik ustote bain urdinak momentu horretan pelota aldatu ebenian, bueno, nik ustote hona izan dela eurentzat, no? Pelota honekin hobeki hau ikuste jakue, oian atzean gehiago ematen, jera horrean, bueno, tikitaka horrekin, eta nik ustote gorriak saltasunekin, no? Eta nik ustote oin gorriak merezitako atxeena ikusita urdina bueno, goraka zoaztela, eta ikusiko berri atxeen hau ongi etortzen zaien gorriei. Hori da, 10 eta 6koan desabantaia lau tantorrena delarik partida lehen da biziko balde izatetea erabaki dute Lazkaotarrak eta Uartearrak, eta ea zutitzen direnez geroztik bestelako sentsazioak erakusten dituzten kantxean bigazteek. Natalek eta Anek alegia etenaldia eskatu dute, baina ez dute antza esarrita geldirik egoteko itxurarik. Hemen hotza egiten du, pilotalekuak nahiko hotz izaten dira, eta neguan nahiko lanekin ibiltzen dira pilotariak, bero kontuei eta dagokienez ez hozteko, eta partida geratzeko autua urdinen bolada emankorra geldiarazteko egingo zuten, baina nahiago izan dute kantxan aktibatuta jarraitu, erabat eurak oztu baino. Eta orain erdibidean geratu zaio pilota hori Oianari, gainera azkar etorri zaio ohartu denerako, eta kolpea tira arren ez du gainean jarri Oianak Kaneren azkenengo pilotakada horren ostekoa. Bai, nik uste hor bukara aldean paretatik igual gehiago irten dela, eta Oianai gaina etorri zaiola, eta ezin izan dugu eraman, eta bueno, oin gorriak tantoa, pelota aldaketa, Natale sakea, ikusiko, Natale bezaketik, Oian arrestotik, eta venga, Zalantza handiegirik ez dute izan Natalek eta Anek saskira joaterakoan atera behar zuten pilota erabakitzeko, eta nik uste eurek aurrez partidaren hasieran ateratako ura kantxaratuko izango dutela berriz ere, eta 8 eta 10 beste bat sakez, eta bat ozkie bizkanaka berriz ere gainera, eta ez dira urdinean gandik oso aparte ere. Bai, nik uste Natale bazaketik, mina, hiera baino min gehiago egiten ari dela. Hor nik uste Oiana zailtasunekin nik uste dutela erantzuteko garaian, baina, oin adibidez zeharki erantzun dio.
baina azkenean ez da erresa horre hemen atzetik ikusita peloteloa bizia dela eta pelota bizirtetzen dela, eramatea ez da izaten erresa. Baina, bueno, nik uste dute ongi ari diala, eta oin adibidez Oianak eskarakin utxe egin dau, nik uste dut eramatekoa zala, baina, bueno, ies egin diola. Beste akats bat Oianaren horretara ala galdutako baditu pilota 2 eta 9 eta 10. Beste tanto bat Gipuzkoarren entzat eta Nafarran entzat, eta tanto bakarrera jarri dira aurkarien gandik, eta Mailen zuk atera duzun izketa gaiaren aritik segituz. Bistakoa da pilotaleko honetan, pilotara jartzea batzuetan kosta egiten dela, saketik pilotari erantzuterako sasoian eta zailtasunekin ikusi ditu lehen partidan promozio mailako atzelariak, eta Oianari ere tamaina hartzea kostatzen ari zaio, eta piloteoan bertan ere batzuetan pilotak prestegon arren gainera egiten dio pilotariari, eta horrek erabat zustean harrapatzen du, eta tantoak jokoan jarrai ez dezan eragiten du, eta alde horretatik lehen da bizi ahalik eta lasterren premiazkoa dute pilotalekura jartzea eta ahalik eta ondoen partidari aurre egiteko moduan pilotalekuan egokitze lan hori egitea. Bai, azkenean esan dugu moan, ez da izaten erresa pelotalekura jartzea, azkenean pelotaleku bizia da, gerria gehiago sartu behar da, eta bueno, ikusten ari nahi zenetik, bueno, hanek iasan frontoiai ongi hartuta dagoela, eta Oiana gehiago izaioela kostatzen, no? Oiana bai eskubi bai eskarakin faio, ez da gitzen faio di joan, 3. edo, baina ane adibidez segura ikusten dut atzean, baina bueno, azkenean partida aldatu alda, oaindik 10 di joazte eta partido erdia baino gehiago falta da. Hala da, partidaren bigarren erdia oso hori dute oraindik egiteke eta partida aldaliteke. Azken tanto horretan Oianari pilota ezker horman sartu zaio, baina nik uste horrematera joan dela eta une batez pilota begien bistatik galdu ere egin duela, eta ondorioz ezin izan duela nahi izango zukeen legez, eta beraz ganoraz jaso. 10 markagailuan Oianak joko du. Zabalera ies egindako pilota, Natalek eraman eta pilota berak ere zabalean jarri, hanek atzera luze bat eterdiraino etorri da Nataleri laguntzearen, este zafaraldi bat oraingoan irutik. Are luzeagoa eta arroagoa, baita baztertuagoa ere, erantzunik izan ez duena. 11 eta 10, eta ane eroso eta Oiana pilota zenbaiti erantzuteko zailtasun handiagoekin. Bai, nik uste ane eros ikusten dugula bai eskubi bai eskarakin, pelota honekin gehiago gozatzen dau, eskerpareta asko bilatzen dau, eta nik uste horre Oiana inmina asko egiten, eta gero bai jera asko saiesten, no? Jera pelota gutxitara dira sartzen, hanek ikusten da pelotai altuera asko bilatzen diola, eta nik uste horrekin jera ebitatzen diola. Irabazi gura badute, ezinezko dute, ezinbesteko dute, jera sardadin saiestea, eta sartu behar dutenetan ere behartuta jokoan sardadin. Hori da, azkenean bakigu jera aurrean hartzen daren pelota partio aldatu aldala, no? Azkenean beste pelota batekin min gehiago aldau egin, eta ikusi hori justo Natalek faioa, momentu txarrekoa, eta ikusiko igual oin urdinak pelota aldatzen dabe, beste pelota ateratzen dute, ze beste pelotakin hobeki hau ibilia, eta izango da beste pelota aterako dute, eta ikusiko jera gehiago asmatzen dabe saketik, eta takatxoa hartzen daben. 11 markagailuan bat zenbakidun pilota kantxaratuko dute orain berriz ere, euren lehengoa, hain segur Oianak eta jerak eta Oianak, eta ez da inoiz sasoi honeko hanka sartzerik, baina orain partidaren lehen erdia bukatu bezain pronto ez dut uste, egoera probetxugarriena denik ere, pilota honekin erosoago izango ditugulako kantxan eta agintzeko aukera gehiago izango dituztelako Iturriagak eta Orbegozok luze orain bat eterditik jerak ederraki zabaldu du pilota hanek, eta Oianak eramaterik ez du izan, lehengo ez zaio atera, baina orain airez sartu den azken hau dotore joan da, txokotik zabaladeraino, 3 eta 4 denetik oso urrundik, baina dotore egin duanek. Bai, jokalde hori askotan egiten dagoanek, no? Ikusten da benean nahi esartzeko oso ondo esartzen da
airez, gantxoz, eta nik uste dut horre konfiantzan jundala, ondo sartu jakola eskuan eta hor asmatu indau, naiz eta Oiana horregon velozia eman dio eta ezin izan da Oianak eraman. 12-11, Aranbururen eta Mendibururen lehengo gustuko pilota kantxara, Urdinenaren aldean zertxo bait motelagoa dena kantxan da, eta pilote doan ikusiko dugu, bikote bietan zain izaten den nagusi, bikote bietatik zain izaten den nagusi, atzera Ane Mendiburu biterditik, iruterdi Laura ezkerrean baztertua, eta Oianak eramaterik ez, eta pilotaka da mordoxa bat ditu ala galduak Oianak, laugarrena izan du hau. Eta eroso jarri ezin da, pilota lekura deseroso xamar. Bai, ikusten dut deseroso xamar, eskerrakin batez be, eskubiakin bastante ondo, baina eskerrakin hor ezin jarriari da frontoira, saiatzen da eramaten, baina ezinean dabil. Osak, behintzat hori aldatzen da ben eta Herrio partidan sartzen dan. Eta konfiantza hartzen da ben esker horrekin. Pilotaleku bizietara jokatzera datorrenarentzat ez dira, hauek gozoenak izaten, lehen aldiz datorrenarentzat ez, eta ez da bigarren edo hirugarren aldiz datorrenarentzat ere, Oiana hemen aritua da, orain 2 urte okerrez banaiz eta akaso baita iaz ere, baina pilotaleku bizia izateak ez du laguntzan dirik ematen, baina irabazi nahi baldin badute eta berriz ere markagailuan eta tanto kopuruan ez ezik jokoan ere aurre hartu nahi baldin badiete aurkariei Oianak joko maila honean egotea ezinbesteko du. Bikote urdinak eta baita halaber jerak asmatzeak eta baita jerak asmatzea ere. Bai, eskenan nahi baute partidua sakea berreskuratu, horretako tanto egin behar dute. Jera ba igual aurrean gehiago sartu, gehiago mugitu pelota bizi, eta Oianak atzan eraman, baina bueno, ikusten da bikote gorria bain oso sendo dagoela, Natalia aurrean pelota bizi mugitzen, eta hane atzan iten da benan tanto, iten tanto, no? Hor deja horrekin asko asmatu dau, oso treba dejada egiten bebaiane, eta ikusten da horre eskerpaetan asko itxatxi da bela, eta tantona hanen eskutik. Eta aurrean Natalerentzat ere lasaiago jokatzeko aukera ere emango dio, markagailuan aurretik joateak. Bai, ikusita markagailuan aurretik eta ikusita hanek ematen daben konfiantza hori atzetik, nik uste Natale lasaitxua ikusten dela, baina oin justo hane zabalea botan nahi zeban tejada hori bera junjako. Ona intentzio hona zen, ze gainean izaten bazan tanto izango zen, baina beha junjako eta baina pelota aldaketakin, berre jerazakea. Jeraren eta Oianaren aurrekoa, gainean balitz tanto zateken Anerentzat eta Natalerentzat, baina berriz ere 12. egiteaz batera pilota aldatu dute Leitzarrak eta Azpeitiarrak, badator sake ateratzera Jera Iturriaga ezkerruman sartu du, Hanek eraman, Ormabiko Aierak, Natalek bildu eta bien tartera jaitsi ere bai, Oianak ekarri eskuinez, Natalek atzera, Oianak mandaz joan pilota jasotzea lortu du, eta gero Hanek ere astindu. Zabalera, ies egindako Oianak. Jokora ongi bildu du Natalek, bere buruari aukera sortzeko eta gero pilota jaisten hasi da eta behar baino gehiago jaitsi du. Txapapera joan baitzaio, 13 eta 14. Ba, eta ni uste hor Natal ikusten dut, ez dakit, olako 2 pelota, 3 pelota ditu galduak horre moztuta, txapabera jakola eta hor zeltasunek ikustotela Natale, ezin sartu eta urdinentza tanto ona berrio partidan segitzeko, tanto batea jarria bain, eta ikusiko oengoz partio ona dijoa, faio batzuken, baina ona. Aurrez ere alaxe galdu du beste bat, eta bigarrena ere bide beretik, eta gisa berean galdu du 13 eta 14 honetan ere, eta ikusiko dugu. 13. egiteak berriz ere susperraldia ere egiten duen urdinengan eta partidan sartzea, eta akaso aurre hartzea ere lortzen duten. Ongi zabaldu du Jerak, baina gehiegitxo. Honek ere ez ditu. Agidanez, Zabaleko arrastorekiko distantzia ez du behar bezala neurtu. 15 eta 13 eta berriz ere gorrien pilota Jabalagoa kantxara.
Bai, nik uste dut hor ez dabela nertu jerak ondo, no? Kanpoa jun zaiola gutxigatik, intentzio ona zen, baina kanpoa jun zaio, eta bueno, hain gorria berri osakea eta pelota aldaketa. 15 eta 13 hauxe izan da partida osoan, jerak galdu duen estreinako pilota 15 eta 13koan, eta hori ere erakutsi ohi duen sendotasunaren adierazgarri da, pilota askotan sartu da, behar bada beste zenbaitetan baino erabakigarritasun txikiagoarekin eta jokaldi gutxiago egiten, baina orain arte pilotarik galdu ez izana bada sendotasun nabarmenaren adierazle, beste hainbatetan adierazten duen legez. 16 eta 13 orain azkena sakez lortu du Natalek eta 3 tantoko zuloa zabaldu dute berriz ere. Lazkaotarrak eta Uartearrak markagailuan sake hau ere gainera etorri zaio bote egin orduko Azpeitiarrari eta ezin jaso, lehengoarekin ere ezin izan du eta ez da honekin ere elkarren segidan Oianak galdutako sake erantzun bi. Bai, nuztote gaur Oian, Natale meritua da saketik, sake onak egiten nahi dela, baina Oiana zeltasunekin ikusten dutela, ezin jarri botea. Batzutan pelotak janiten dio, beste batzutan bagoal motzo egiten zaio, ezin jarrita da biela, baina, segin behar dute, haindiko eta bira partida falta da, eta, nik uste jerak be lasaitasun hori eman gontzala Oiana, jerak lasaitasun hori be asko ematen dau, eta segin gogutela aurrea, eta gorriak euren lanakin segi aurrea, Natale berdin eta anebe bai, eta ikusiko berre atxen honek ongi egiten dien urdinei. Partidako lehen etenaldi askatu dute orain Iturriagak eta Orbegozok. Berriz ere kantxara etortzeko garaia dela adierazi die pilota emate hutsarekin. Epaileak 4 pilotariei. Oianaren eskuetan da pilota, oraintxe pasa dio Azpeitiarrak Natale Aranbururi eta Lazkaotarra badator sake ateratzera. Atera du sakea Lazkaotarrak, hau ere gainera etorri zaio Oianari, ongi jaso du, eta Ane Gastindu, atzera dator jera, Oianari zama arindu nahian, Enari bikotearen zama arindu eta purtxo bat dagundu nahian, oraingoan bien tartera Ane geskatu eta atzeratu. Lautarditik Oianak ekarri, eta Natale Jokoz kanpolaga. Ongi jaitsitako aierak, Natalek sartzerik ez du izan, baina 3 tardiraino joan eta Anek egokiro arrotu du, oraingoan berak jaitsi gainera, ezker horman gaizto jartzeko bide batez, berriz ere txoko hamarrena luze eta luze bezain gaizto. Natalek eta beste tanto bat, orotara 18garrena bikote gorriarentzat, 18 eta 13. Eta partidaren amaieraldean, partidaren lehen erdiaren bigarren zatitik aurrera erakutsi duten sendotasuna eta sentsazio hobe horiek ari dira berresten. Oraingoan Ane eta Natale, Maili. Bai, nik uste dut gorriak ondo ari dela, Ane atzan nik uste oso sendo, eta Natale aurrian lasain horre daukanean bukatzeko bukatzen, bakigu Natale aurrean pelota daukanean bukatzeko oso ondo bukatzen da bela, eta gero bezaketik oso ondo ari, osake bikote gorria ondo eta urdina hori. Nik uste dut hor Oian ari alafara jatzen gaur, ezkerrakin hor saketik min asko ari daiten Natale, eta ezin jarrita ari dela fronte honetara. Beste sake bat eta dagoeneko baditu 6 Natalek. Bai, esan duten moduan, azkenan Natale bezaketik min asko egiten da bela, pelota ezkerpareta horretan oso ondo jartzen dau, gero bizirtetzakako eskutik, eta gaur saketik Natale asko asmatzen. Eta garaipena 3 tantora besterik ez, garaipena eta txapelketan beste puntu bat. Galdu dituztenetan ere eskura izan dute garaipena, atzo ere aurrez partida hasi gaitzina aipatu dugu, estotu galanta eman zietela Zestoako Gurutzeaga pilotalekuan jokatu partidan Marta Gomezti eta Naroa Agirreri, Olaberrian ere atzetik aurrerako bidea egin zuten garaipena lortzerik izan ez zuten arren, eta gaur ere lan sendoa eta onari dira egiten eta garaipena eskura dute, lana borobiltzea besterik ez zaie falta.
Iturriagak txokoan utzi du, abiatu da iristeko denbora ere eman dio, hanka harinak dituelako seinale, eta oraingoan Oianak luze bat erditik, lautardi bosteraino, luze eta bizi arrotuta eta botiboleaz, eramaterik ez du izan atzetik aurrera egin behar izan du, karga handia zeraman gainera pilotak eta batekoz besteko moldatu ezinik geratu da, naiz eta kolpea tiratzen kolpea tiratzeko aukera izan duen eta kolpea tira ere egin dion azken unean. Bai, hor jerak hor eskerpetan txapa gainan justu xamar jarri hau pelota, baina hanek esan duguan hanka bizkora ditu eta oso ongi heldu da. Eta gero horre Oianak oso ondo astindu hau pelota eta hanek naiz eta boti balia zaman ezin izan dau. 14 eta 19 berriz ere Iturriagak eta Orbegozok ateratako pilota kantxara eta aukeran Aunaiago noski Leitzarrak eta Azpeitiarrak beti gora etortzeko markagailuan Nataleri eta Aneri estutu bat emateko eta lortu dituzte elkarren segidan bi tanto azken honetan goiko txapara joan baitzaio pilota Ane Mendibururi. Bai, nik esan dute mugan eta askotan esan dugu Aneko oso ondo bilatzen dabela altura, aurrelarei pasatzeko, eta oin nik uste dute altura asko bilau dabela eta gora jun jakola. Eta bueno, Urdinak poliki atzetik aurrera datoste, 3 tantora jarri dira eta hemen 22 arte ez da bukatzen partia eta buelta handiak egon dira, osak segin behar debe. Zentzua du gainera gaur pilota bereziki gaur, edo batez ere gaur pilota Ane karrotu nahi izatea, gaurrean jera bezalako aurrelari bat izatea ez du eta laguntzen. Defentsarako garaian aukera duen bezain pronto, beldurri gabe beti bezala ekingo baitio, erasoari Leitzarrak. Beste tanto bat jokoan, Zabalera oraingoan Anek nahita, Oianak txokotik Zabalera korrika egin beharra izan dezan. Oraingoan Azpeitiarrak berak jaitsi du bien tartera eta lortu du helburua eta tantoa eta behar bada partidaren azken bolada honetan ari da joko mailan ere beti gora egiten Orbegozo. Ba, eta nik uste dala gaitxerak transmititzen daben jera bakigu bari bululan gogor handi egiten dabela eta hor 22 arte segitzen dela eta nik uste jerak eman diola lasaitasun hori Oiana oin hobeto ikusten dela eta velozia jakin ari dela mugitzen eta hor mina dela egiten bai Natale eta bai Anei. Inoiz aipatu izan dugu ados pilotako kuadroan jerak eta Anek, jerak eta Maitek psikologo lanak ere egiten dituzela tarteka eta jerak egia da lan psikologikoari dagokionez indar handia eta laguntza ere ematen diola atzelariari behar duenetan eta gaur ere azken etenaldian hori egingo zuen, Oian auspotuko zuen eta horrek noski bere konfiantzan eragingo zuen beti gorako konfiantzaren joera honetan azken tantotan erakusten ari zaigunari jarraiki. Natalek zabaldu, jerak ere luze zabalean nahi zuen, baina azkenean airez pilotak egitea eragotzi du Natalek, atzera oraingoan Oianak eta Zabalera nahita, herriz ere aurkariak batetik bestera ibilarazteko Ane Mendiburuk. Iturriaga sartuko da bitarditik, pilota jaitsi. Ezkerrez nola edo ala jodu Anek, baina ezin izan du pilota gainean jarri. Hor konturatzerako botea egin bezain pronto pilota Anek gainean izan du, gorputzera itxatxirik eta ezin izan du, bertatik kendu. Senez kolpea tira badio ere. Bai, nik uste horre jerak ondo asmatu dela, velozia eman diola pelotai eta Ane gainea etorri jako eta nik uste oin Urdinak gora ari dela guten eta gorriak hor segi behar dutela, oin bitantoa jarri jakue. Nik uste ondo eskatutako atxeen aldea gorrien partetik, ikusita Urdinak atzetik aurrea datoztela. Eta segin behar dabe, azkenean hemen 22 arte ez da bukatzen, tanto eskun behar dira. Eta zela ematen duten amaiera lau pilotariak. Partidako 3. etenaldia, gorriek eskatutako 2. eta badirudi partida aldatu dela eta hemendik aurrera gainean dituztenez. Ezin diezaiokegu partida honi bilakaera garbirik antzeman, bai.
Bai, lehengean komentatzen bari gorriak gehiago asmatzen zela, urdinak defentsan zela denbora guztian, baina oin egia esaten du nola aldatzen da, tanto batetik tantora partia, no? Oin urdinak ikusten da gehiago sartzen ari dela, jera jokuan gehiago sartzen, eta gorriak zeltasunekin, no? Eta gero oiana atzean ikusten dut gehiago astintzen pelota eta oine partia erabat aldatu da. Eta zenbaitetan materialak berak ere izaten du horretan eragina, eta kasu honetan esango nuke, jerak eta oianak orain urrengo 15 eta 13 edo zioa zenean pilota aldatzeak izan duela horretan ere zerikusia, euren pilota gorrienaren aldean askoz biziagoa dena atera dute, eta honekin nabarmena da, begien bistakoa da kantxan Natale eta Anne baino hobeto aritzeko aukera badutela, eta horri etekin ateratzen ari zaizkio gaur ere. Bai, azkenean bakoitzak bere pelota aurkitzen da, gorriak pelota gustatzako eta urdinei bestoa, no? Baina, oin justo azkenengo momentuan eskerparetan asko itxatzea pelotari eta jerak ezin izan dago eraman. Hori da, ezker horman baztertu zaio jerari Anneren azken pilotaka da, 20. eman dio Aranburu mendiburu bikoteari. Anek ezkerparetan sartutako pilotaka da horrek, eta orain berriz ere epailearen hotxa kaso entzungo zen duten aldaketa izan dugu, pilota aldaketa alegia, eta Aranburu eta mendibururen gustuko honekin partida, irabazteko partida eta txapelketan beste puntu bat luketena irabazteko bidea eman diezaieken tanto sorta txikia, tanto bikoa egiten ahaleginduko dira. Albaidarinen Natale eta Ane. Iturriaga sartuko da urrundik, lau terdi ingurutik, oianari zertxo bait laguntzearren, ezker horman sartu du, eta hor Punpairez pilota etorri zaion bezain pronto sartu da Ane, ekartzerik ez du lortu ordea. 18:20. Ba, eta hor jera ondo, oianai laguntza atea da, eta ikusi, beak jo pilota eta eskerpetan itxatzi, eta tanto. Eta nik askotan esan dut, jera sartzen da bakoitzan ritmo aldatzen da bela, no? Eta nik uste tala izaten ari dela. Eta tanto ona urdinen partetik eta bain berrio bitantoa jarri dira, eta jera sakera. Zalantzarik gabe eta gatza bada jeraren beso horretan, urrundik lauterditik sartu daia eta ia bostera, lauterditik ia bostera, eta gainera eman da eta indar handian, hoi bezala. Bai, nik uste hori pelota eskutik bizi irtetzen jakola, ematen daben bakoitzan beste txispa batekin irtetzen dabe eskutik, eta nik uste tanto danetan ikusten ari dela, jera sartzen da bakoitzean, beste ritmo aldaketa jartzen dabela, oin ikusian moduan beha sartu eta eskerpaetan hor deja txapa gainean, eta nik uste meritozko tantoa hierantzat. Etzen bat ere erraza urrundik halako jokaldi egitea, baina Keinuarekin ere garkin astu ditu eta dejada dotorea izan da, azken unera arte gorde du egin beharrekoa, eta txokora milimetrikoki ezin hobe atera zaio Iturriagari, bikote urdinak lortu duen 19. tanto honetarako dejada. Eta partida zabalik, Maili. Bai, hoin tanto batea jarri dira, eta nik uste dut oin abertzenek arrezgatzen da beno, igual oin arrezgatzen bozu, aber juten jaten beha edo, baina nik uste dut lau pilotaiak hor segiko dutela. Eta berdin, urdinak euren lan egiten eta gorriak alba da tantoa saiatu egiten berrio partia sartzeko. Egoera hauetan gura barik ere zertxo bait uzkurtzera egin ohi du besoak, baina nik uste jera oi bezala eta Uraparretan atzetik aurrerako bidea egiten ari direla kontuan hartuta saiatuko dela, aukera duen bakoitzean jokoan hasten eta Nataleri aukera garbirik ez uzten, eta Natale ikusi behar dugu zer nolako joerarekin aritzen den, baina orain aurrean pilota garbia izan du, oianak jo duen horren ostean, eta bat terditik jo, txokoan barrena luza jarri eta azkenerako lortu dute Anek eta biek beren 21. Ba, eta oso ondo hor Natale aurrean, konfiantzakin eta horre txispakin, horre nik uste oso ondo asmatu abela dejakin,
efektua eman da eta gaina veloziadekin eta nik uste dut hor ja zeltasunekin heldua da Oiana eta ezin izan dago eramaten zeban veloziadekin. Nataleren partida honetako azken sakea izango da, txaloek adierazten dutenez, badator Lazkaotarra sake ateratzera erdi-erdiko, baina indarrantian atera dena Lazkaotarraren eskutik ongi jaso du Azpeitiarrak eta gero anegatzera. Baita frontizer dira Oianak ere. Iturriagak atzera, ez dute Aranburu sartzerik gura. Mendiburu gatzera, bostetik eraman eta berriz ere Natalek itatu Oianak. Iturriagak jaitsi, ezkerrera sartu gainera Mendiburuk eraman eta beste aukera garbi bat Iturriagarentzat aurkariak dantzarazteko. Hanek eraman, txokoan tejada Roxamarra Jeranena, Natalek ireki, Jerak ere nola edo ala jaso eta gero txapara joan zaio horrean osteko erantzuna Natale Aranbururi eta bere buruaz kexu izango da orain. Natale Aranburu egia da doido iritsi denez bere burua lurrera bota ostean erantzun behar izan diola pilota horri, baina txapan geratzearekin damu pixka bat ere izango zuen indarrandixiagoa emanez izanagatik. Bai, hor Jerak azkenengo momentuan nindaben deja txapa gainean, Natale ondo heldu da, baina meritu eman Jera indako jokaldi horrekin. Egia esan meritu handia behar zaio Jerai no, atzo kalentu jagin eta gaur jokatzen hemen meritu handia, no? Azkenean ikusten da, igual gorputzetik ez dela egongo eunekoen, baina horre ari dela jokatzen eta meritu eman Jerai. Eta era berean oso adierazgarria aurreko tantoan erakutsi duen defentsa ere, Natalek ireki duen pilota hartara iristeagatik beragatik bakarrik eman behar baitzaio meritua. Eta horren ostean gainera, eramatera bakarrik joanez, jokaldi egitera ere joan da eta jokaldi horrek tanto eman dio bikote urdinari eta aukera ere bai partidan bizik jarraitzeko Nataleren akats honek zertxo bait lagundu eta bukaera aldera. Bai, intentze hona zen, no? Eta Natale askotan ikusi jokaldi horiten, oso ondo egiten daben jokaldia da. Baina esan suerte txarrauki dabela, no? Txapazpeagun jakola eta hogeta bana, aber zein egiten daben lehengo hogeta bigarren tanto hori. Tentsioa egongo da, seguramente. Azkenean hogeta bat zijoa zenean, tentsio puntu hori daukazu. Eta oin urgina sakea ikusiko. Zalantzarik gabe partidako 43. tantoak erabakiko du. Lekunberriko puntua. Leitza eta Azpeitia edo Lazkao eta Uartera doan. Gaizto jaitxidako Jerak, Hanek eraman, oraingoan berak ireki. Hanek kontrakantxatik bildu. Eta Oianak ez du behar bezala jo, azpitik jo behar izan du eta pilota txapapera joan zaiola eta 22. doi garaipena. 22. eta beraz garaipena doi Natale Aranburuketan Mendiburuk lortu dute. Jera Iturriagaren eta Oiana Orbegozoren aurka sufritutako partida eta benetan pilota zaleontzat aski gozagarria, Maili. Bai, tentsioa bukara arte, no? Hogeta bat eta hor pena holan bukatu izana partida, no? Baina, nik uste partida honak jokatutela lau pilotariak, guztuak litu jala, zorionak eman Natal eta Hanei, lehengo puntua lortuta, sufrituta, baina nik uste guztua gongo diala, eta animoak eman Jera eta Oianai, no? Naiz eta partida galdu, tanteaje hona indutela eta honek segitu iten dau, azkenean luzea dago haindik, eta nik uste partio polita eskaini dutela publikoantzat eta guretzat ere bai. Zalantzarik gabe, galdu dituzten partidak Olaberrian eta atzo zestoan galdutakoak doi galduak izan dira eta gaur ere garaipena partida amaitu dena baino lehenago eta behar bada zerbait erosoago lortzeko ere izan dute aukera, baina azkenerako aurkaria gainera etorri zaizkie eta estuasunak pasa eta gero lortu dute 22 eta 21 puntu baliotsua eta gustura izango dira egindako lanagatik, naiz eta azken aldera majo sufrituta joango diren aldageletara. Partidak utzitako zenbakiak errepasatuko ditugu, Natalek tanto sorta handia utzi digu, bi egin ditu atzean eta moztuta, beste 6 ere baixakez eta baita beste bat dejadaz ere, eta 4 pilota galdu ditu.
Hanek egindako 6 izan ditu, bana airez eta pilota baztertuta eta beste lau atzean eta 3 galdu ditu eta 4 galdu ditu azkenerako. Jerak ere ohi bezala tando sorta handi egin du, moztuta 3 atzean eta sakez bina eta bana dejadaz bien tartera eta moztuta eta pilota bakarra galdu du eta oiana izan da laukotean pilotarik gehien galdu duen pilotaria 6 utzi ditu eraman gabe edo galdu ditu eta tanto bi egin ditu bana atzean eta bien tartera. Garaipena 22 eta 21 izan da Natale Aranbururenetan, Mendibururen alde eta hori guztia 45 minutu eta 44 segundoan gertatu da 3 ordu laurden pasatxoan eta ea bada orain partidako garaiek, Hanek eta Natalek zer kontatzen diguten. Eta gero baita noski hoi bezala galtzaileek ere zer dioten.